Enpresentzat, beraien langileen eta hautagaien inguruko datuen analizian oinarritutako erabakiak hartzearen ondorioz, enpresarentzat balioa sortzean eta langileen esperientzia hobetzean datza People Analytics. Eta erraminta hau, personen kudeaketako prozesu ezberdinetara aplikatzen da. Eta zertarako balio digun? Alde batetik, erabaki zuzenagoak edo objektiboagoak hartzeko, horrek enpresaren emaitza sozioekonomikoetan eragin positiboa izango duelakoaren esperantzan, eta beste alde batetik, pertsona enpresaren zentruan jartzen laguntzen digu, ez? Analitikaren bitartez, pertsonaren edo langileen sentsazioak, beharrak, sentimentuak identifikatzeko aukera dago, eta ezaugarri horiek edo egoera horiek identifikatzetik enpresak berak bere estrategia behar horietara moldatu eta langilearen esperientzia hobetzeko aukera dauka. Adibidez, People Analyticsek lagundu dezake enpresa batetarako hautagai egokiena nor den hobeto identifikatzen. Edo lagundu dezake identifikatzen kolektibo batetako konpromiso maila nola igo daitekeen. Lagundu dezake organizazio baten barruan jerarkiaz haratago lider naturalak zeintzuk diren identifikatzen. Erraminta berritzailea da, gure inguruko enpresak orain hasi dira bideo alor honi buruz galdezka, baina bere ibilbidea egin duen alorra da emaitza oso positiboekin. Uste dugu People Analytics bezalako erramintak hurrengo urteetan lekua hartzen joango direla gure inguruko enpresetan.